nahi izango den duke, eta bihar zer. Hori izango dugu gara. Bihar zer, bihar adostu behar dugu denen artean nola etxeratzen ditugun presoak eta ieslariak, ulerturik prozesu hori gure elkarbizitzarako oinarri bat bezala, nola heltzen diogun biktimen gaiari eta biktima guztien gaiari. Gaur egun sufrimendua hor da, alde guztietan hor da, eta gizarte zibilak badu hainitzik hartzeko maila horretan, elgarrekin bizi beharko dugu, beraz, elgarrekin hitz eginez, horretago ulertuko dugu, zer den sortu behar ditugun mekanismoak, gaur egun diren biktima guzti horien aseak betetzeko, zenta hala da, gaur egun biktima gehiegi oraindik ez bada guztiak geldituak dira diren tokian, eta zor diegu benetazko bake prozesu bat, ekarriko duena egia, ekarriko duena erreparazioa, ekarriko duena ezagutza. Azkenean ez, justizia transizionalaren espirituan oinarritutako mekanismoak sortzen ikasi behar dugu. Inork ez zuen sinesten gizarte zerbitik armagabetzak emaiten ahal zenik, eman da. Orduan, sinetsi dezagun, kapaz direla, dela preso eta ieslarien atalean edo biktimen gaian, lortuko ditugula bideak eta mekanismoak Euskal Herritik abiatuta bake justu eta erankor baten izenatokirak ediko gaituzte. Luisa Zabitza baino. Mezu hori errotuta ikusten duzue bai igualdean, bai iparraldean edo? Ez, egotuta balitz egun hortan denak egongo ziren, orduan bada bidea egiteko eta badakigu bidea oraindik luzea ez daki, baina koratilatsua dela. Eta hori da beste erronka, nola lortzen dugun pixkanaka gehiengoak ulertzen, olako ariketa batek garaile egiten gaituela denak. Mila esker. Bai,